Aniak matrikula kuotak behar zituen ikasleak lurrean diruz betetako diru zorro bat aurkitu zuen. Pentsamendu tentagarri batek susurlatu zion, gorde ezazu. Hala ere, lasaitasun eza isil bat sortu zitzaion bihotzean, benetan berea ez zela jakinik. Bere lagun Roanek bere dilema ikusi zuen. Agian norbaitek diru hori benetan behar du, Ania, esan zuen Roanek leonki. Suman zaharraren gandik aholkoa eskatzea erabaki zuten. Zintzotasuna praktika espiritual bat da, aur maitea, Suman zaharrak adeitasunez aholkatu zuen. Egiaren arabera bizitzeak printzipio jainkotiar unibertsalekin lerrokatzen zaitu, barne bakea ekarriz. Ania konturatu zen benetako bakea bihotz zintzo batetik datorrela eta ez munduko irabazietatik. Roanen laguntzarekin diru zorroa itzultzea erabaki zuen. Itxaron zuten eta laster emakumestu bat agertu zen, frenetikoki bilatzen. Nire aurrezkiak garrasi egin zuen, begiak malkotan zituela. Ania aurrera egin zuen, diru zorroa lasai-lasai eman zion emakume eskertuari. Emakumearen postasuna izugarria izan zen eta bihotzez eskertu zien. Aniak abake eta poz sakona sentitu zuen, konturatuz osotasuna zela bere saririk handiena, edozein diru baino gehiago balio duena. Zintzotasuna aukeratzeak guztiak bedeinkatzen ditu. Istorio honek inspiratu bazaitu, mesedez arpidetu zaitez, Basku Erepo, kanalera ipuin gehiago jasotzeko. Atsegin dut bideo hau eta partekatu zure pentsamendu zintzoak beheko iruzkinetan.